Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hasi dugu gure herriz herriko ibilbidea gaurkoan Zizur nagusian gaude eta hemen alkatearekin, herriko eragile desberdinekin eta saltoki txiki batekin egoteko aukera izan dugu. Hona hemen gaurko eguna. Zizur nagusia, nola dago gaur egungo egoera ekonomikoa Zizurren, nork esplikatuko diguzuk bino hobe, egun on Jon? Kaixo, egun on. Azalgo dituzu favorez. Zizur nagusiko egoera ekonomikoa nahiko erosoa da, nik uste dut, Iruin herriko erosoena eta etxebizitzako zergak utzi digute Zizur nagusiko udalan 22 milioi euroko soberakinak, orduan nahiko erosoa gaude. Eta hori uzten digute gauzak egiteko. Eta nola zegoen edo zertan aldatu da? Orain dela 50 urtetik honat aldatu izanen da egoera, ez? Bai, aldatu da. Zizur nagusiak duela 50 urte 800 biztanle aldera zituen. Orduan biztanleria nekazaritzak ziren. Eta orain 2017 urtean ia 5.000 biztanle gaude hemen Zizur nagusian, eta herria aldatu da, ekonomikoki baita ere. Eta nola gobernatu herria, zer da ongi egitea edo? Ongi egitea ez da existitzen liburu bat ongi gobernatzeko edo formula magikoak. Baina nik uste dut herritarrei erantzutea, baita ere bazakit arazoei aurrera egitea baita ere, eta udalean, gure lanean zintzotasunez eta baita ere gardentasunez eta baita herriarekin kontatzen, partiditzarekin. Eta sartuko gara pixka bat ekonomia arloan, ze aurrekontu izaten du normalean zure udalak? Zizur nagusiak urtero 10,3 milioiko aurrekontuak izaten ditugu, eta 154 aldera giza baliabideko arlokoa dira, soldatak eta bar. Orduan, nahiko justua izaten da urteko aurrekontuak, baina esan dudan bezala lehen, soberakin potenta ditugu inbertsioak egiteko. Hori da, eta orain aipatu duzu inbertsioak, baduzue inbertsio potenterik egiteko asmorik edo? Bai, 2 urte hauetan inbertsioak egiten ditugu, gobernuko programan, adibidez, irrigarriztasun konpromisoa bat genuen, eta herriko espaloi guztiak jaitsi egin ditugu eta aldatu ditugu, baita ere ekonomiko arloan egin ditugu coworking deitzen den espazio bat, baita ere orain izaten dugu 2 proiektu nahiko potenteak, kirol proiektuak. Bat izaten da Gatitza eta Berritzea polikiroldegia. Proiektu hau 8 milioi aldera kostatuko du egitea. Eta gero beste proiektu baita ere giza eta kirol proiektua, izaten da modulo edo pabilloi bat bezala Ardoi auzoan, eta 2 milioi aldera kostatuko da. Orduan erraten alda hori dela orain sartuta zaudeten proiektu nagusiena. Bai, eta hori ikusi duzue herriak behar zuela hori egitea? Bai, beharrezkoa da. Bai, orduan erraten alda herriak edo udalak herriaren beharrari erantzuten saiatzen dela? Bai, noski. Ja. Bale, eta etorkizunera begira duzuen proiekturik?
Bueno, proiektu asko, agian garrantzitsuena izanen da kulturetxe berri bat egitea, eta horrela gaurko kulturetxea liburutegi bezala uztea, espazio handia izateko, eta baita ere heldu edo adineko jendeari baita ere erantzun bat ematea eta etxe bat egitea. Orduan, orain duzuen liburutegia txiki gelditu zaizue? Bai, oso txikia. Horrek erran nahi du, Zizur Nagusia dela poliki-poliki handitzen, eta ekonomikoki ere bai, dagoela modu honean. Eta, bueno, erran duzu orain liburutegia, proiektutako bat liburutegia dela, kiroldegia ere bai berritzea. Zuretzako zu hemengua izanik, zuretzako zer falta du herriak? Bueno, azken finean Zizur herri txiki bat zen eta pixkanaka handitu egin da. Gure lana hori izaten da, zerbitzu publikoak berritzea, hobetzea, eta baita ere herrian, eta baita ere Ardoia auzoan beste zerbitzuak jartzea eta hori izanen da, nik uste dut, falta dena, ez? Batez ere, Ardoien zerbitzuak. Eta zu hemengoa izanik uste duzu Zizurrek badula bizia, herri bizi hori? Bai, duela, hogeita piko urte agian ez, baina orain bai. Jendea etortzen da Zizurren, jendea bizitzen da Zizurren, eta orain bai, bizia egiten da Zizurren. Pentsatzen dut gazte asko gelditu izan direla hemen bizitzen, eta horrek ere egiten du herriak bere bizia izatea. Bai, noski. Bueno, eta bukatzeko, zure agintaldi bukaeran nola gustatuko zitzaizun herriak zuri oroitaraztea? Bueno, nik uste dut, lan ona egitea, ez? Talde guztia, ez bakarrik gobernua, baita ere udal korporazio guztia, herritarrei erantzutea, ez? Haien eskaerak erantzutea. Eta gure lana gardentasunez eta baita ere zintzutasunez. Ederki, mi esker Jon, Mi esker zuei. eskaintzagatik tartetxo hau, eta ongi segi. Mi esker. Zizurko alkateakin egon eta gero, Zizurren dagoen denda txiki batera etorri gara, Kokoa liburu denda, eta hementxe dugu Inigo. Egunon, Inigo? Egunon. Zer moduz? Ondo. Bueno, eta kontatu pixka noiztik dago Kokoa liburu denda, eta zuk zenbat urte daramatzu hemen lanian? Pues guk 21 urte daramagu hemen, nire gurasoak ireki zuten, onera etorri eta urte batzuk gerago, eta hemen ibili gera beti poliki, hasierak beti zailak izan ziren, baina orain ja gure bezeroak ezagutzen gaitu eta ondo goaz. Eta dendaren egoera nola dago? Hau da, izan dugu krisi bat, krisi aurretik eta gaur egun nabaritu da desberdintasun handia? Jendiak edo gu herritarrak erosten zuten lehenago gehiago orain binon, edo nola dago? Bai, somatu da ez gehiegi, zergatik gu eguneroko negozioa gera, jendeak beti beharko ditu boligrafoak, kuadernoak edo liburuak, baina ikusten da diru gutxiago dagoela boltsikoetan. Eta jendea leno lana eta zuena orain ez dauka eta beharrezkoa bakarrik erosten du. Eta alde horretatik bai, somatu da. Eta bertze arazo bat pentsatzen dut ere izanen dela, baduzuen denda hundiek duten arriskua, ez? Bai. Zuek Zizur duzue hiriak hurbil eta hor daude denda erraldoiak, eta pentsatzen dut horrek ere eragina izango duna herri txiki bateko dendan, ez? Bai, hori merkatari txikientzako askotzen mehatxua handiagoa da, krisia, baino. Zergatikan, azken finean Amazon edo oitako denda handiak dena jaten du. Eta hor, derrepente, horrekin bai somatu degula adibidez liburu gutxiago saltzea, eta hori bai guretzako mehatxua handiagoa dela, krisiak edo ez krisiak baino. Mehatxua aipatu duzu hori? Eta indarrak adibidez?
Indarrak, pues guk daukaguna komertzio handiak ez du inoiz izango, dela atentzio personalizatua, bezeroerakiko kariñua, ezagutzia, jakitia zein diren bere preferentziak edo, eta nik uste dut atentzio askotze hobiagoa ematen dugu. Hurbiltasun hori. Hurbiltasun hori eta atentzioa gure objektiboa ez da hainbeste diru egitea, noski baiet, negozio bat gera, baino gure helbidea da klientia kontentu egotea. Azkenean ez da egun bateko klientia. Da segidako klientia eta horri eman behar diogu segimento bat edo eta kontentu egon behar du gurekin, bestela ez daukagu zer eginik. Eta uste duzu komertzio txikia izateak eta gaur egun sare sozialetan egoteak badula lotura handia? Edo egon behar zarela sare sozialetan ezagutzera emateko ere? Uste dut askotze garrantzitsuagoa dara sare sozialak komertzioaren iritzia banatzeko moduan gure presentzia ofiziala baino. Azken finean, herri txikia izan da, leheno ahoz-aho egiten zena, orain ahoz-aho eta sare sozialetan. Baina ofizialki ez dut ikusten hain garrantzitsua. Eta etorkizunera begira ze helburu dituzu denda bezala edo? Pues oso kontentu gaude gure egibide motarekin, gure lanarekin eta horrela segi eta faktore esternoak gehiegi ez afektatzea, ez hainbeste krisia esan dizuten bezala, baizik eta pixka bat gobernu aldetatikan protegitzea, babestia, pues hori, komertzio handiak egin aldituen minak. Hori. Eta segitu herriari ematen zerbitzu gora, zergatik, familiarra azken. Horixe, azken finean, komertzio txikia bukatzen bada, azken finean, boligrafo bat erosteko Pamplona joan beharko dute, fotokopia bat egiteako areaino jo behar du, eta alde luzararantz monopolio bat izango da, eta hor bai, presio kompetentziak ez dela izango. Komertzio handia bakarrik geratzea bada, nahi duten presioak eta atentzioa emango dituzte bezeroari. Eta denda txiki bat itxitzen bali bada, beti ere dago arriskua herri giro hau ere ondatzea. Bai, pasa zaigu. Eta zu zizurkoa zara izatez. Bai. Bueno, zizurkoak bakarrik dira gerra denboakoak, baina bai, hogeita piko urte daramagu hemen, eta, konsideratu gaitzezke zizurkoak, bai. Eta nola ikusten duzu herriko giroa? Badago herri giroa, hemen? Bueno, lehen baino gehiago. Orain 15-20 bat urte gutxiago izan duzen, zergatik herrialde hau ez zen hainbeste desarrollatu, eta dena torreetan eta organizazioetan egiten zen. Bueno, pixka bat aldera utzi dira, baina berriz nik uste dut ari dela berriz sendotzen, eta nik uste dut direkzioa ona dela. Eta nik uste dut ere bai, zuek duzuenak denda txikiak ere hori bizitzen eta suspertzen laguntzen duzuela. Bai. Komunikazioa bi aldetetik handa. Guk ematen diogu eta guri ematen digute, bai. Bale, eskerrik asko Inigo, hori da dena. Zuei. Eta jarraitu, Kokoa liburu dendakin urte luzez. Mil esker, eskerrik asko. Eta zizurren segitzen dugu, eta orain batzu hemen txebin eskatxa, direla zizurko talde feministako bikideak. Egunon, izenak errango batxuzio favorez? Egunon, nire izena Marta. Eta nire Itziar. Bueno, eta kontatu guri pixko bat, noiz sortu zen talde feminista hemen? Orain dela lau urte sortu zen, eta pixkat ikusi genuen, ez dakit, nik uste sortu ginela, taldea bera sortu zela, gogoa genituelako, elkartu ginen emakume talde batzuk, talde bat, eta hori ikusi genuen elkartzeko gogoak genituela, indarrak, eta zizurren behar genuela pixkat presentzia handiagoa izan ze, kolektibo mistoak zeuden, baina hori ikusi genuen pixkat emakume bakarri, emakumeek osatutako talde bat behar genuela hemen herrian.
Orduan zuek egin nahi duzuena da behar horiek asebete, ez? Zenbat jendek hartzen duzu parte edo zaudete momentu honetan taldean? Ba, momentu honetan gaude 4-6 inguruko alde hortan. Bai, indar gehiagorekin hasi ginen, sortu ginen Zizurko Gazte Asanbladatik, nolabait jardunaldi feminista batzuk egin genituen, eta hori izan zen gure bultzadarik handiena. Bertan konturatu ginen, Martak esan duen bezala, talde feministaren beharra genuela, eta Zizurrek ere talde feminista baten beharra zuela, eta hortik aurrera sexualitatearen inguruan, abortuaren inguruan, hainbat alorren inguruan jardunaldiak sortu genituen. Eta momentu honetan zertan sakontzeko asmoa duzue? Gaude, momentu honetan barnera begirako momentua gaude, eta bai elkartzen garela, baina pixkat gehiago barne formakuntzarako, eta igual esperientzak trukatzeko, baina guretzako, eta bai gaudela orain udaletxearekin elkarlanean, aurreko urtean, hasi ginen, eta orain jaiei begira badago erasoen aurkako mahai bat udaletxearekin, eta baita Zizurren dagoen beste emakume taldeekin, eta ez dakit pixkat horrela, ez? Egin dugu beste proiektu bat, dela Zizur prohibido, debekatua edo ez dakit, eta bertan bai parte hartu dugula, bai talde feminista aparte, beste emakume batzuk, eta nahiko talde polita, ez? Sortu dugula hor. Eta normalian pentsatzen dut ekintza desberdinak antolatzen dituzuela. Zeintzuk dire urtean zer antolatzen dituzuenak? Pentsatzen dut martxoak 8koa bat izanen dela, kontatu pixka eta ber. Bai, elkartu gara data konkretuetan, martxoak 8, ekainak 26, azaroak 25, eta horretan sortzen ditugu egunez egun sortzen diren ideiak. Eta, martxoak 8 saiatzen gara kalera ateratzen, ikusgarri egoten eta emakumeen presentzia indartzen, azaroak 25 inguru hortan, horten egin dugu Martak esan duen proiektua, eta proiektu luzetxoa izan da, baina Zizurrek Zizurko egituraren inguruan hausnartu dugu, ze aldaketa arkitektonikoak behar ditugun, edo guk geuk ere ze aldaketa emantzipatzaileak behar ditugun, eta horrelakoak. Eta orain aipatu duzue herriko bestatara begirari zaretela eraso sexisten kontrako protokolo bat pentsatzen edo, horren inguruko zerbaitetan, ez? Kontatu pixko bat zer den egin nahi duzuena. Berez, orain dela 2 urte, Zizurko talde feministak egin zuen erasoen aurkako protokolo bat, eta bertan ez geunden oraindikan harremanetan udaletxearekin. Eta bai aurreko urtean protokolo hori udaletxeak hartu zuen, ez, nolabait, eta eraldatu zuen, eta ez dakit zabaldu zuen, bakarrik herri mailan baizik, eta hori, tabernetara eta hainbat komertzioetara ere zabaldu genuen. Orduan herri guzira zabaldu zen duten, ez? Herri guziak bat egiteko horrekin. Probestuz udaletxeak indar eta baliabide gehiago dituela, ez? Askoz gehiago zabaldu zen aurreko urtean. Eta aurten pixkat gehiago, ez? Potenteago izango da. Bai, eta baita ere aurreko urtean izan zen autodefentsa feministako tailer bat egon zen lehenengo aldiz, eta aurten ere jaiak baino lehen egongo da. Autodefentsa tailerra eta ligadatze sano tailerra mutilendako eta gizonendako. Eta zuen ustez ze garrantzia du talde feministak Zizur bezalako herri batean? Nik uste, egia esan ez dugula, ez garela erreferente bat, eta jende askok ez dakiela existitzen garela, baina nik uste beharrezkoa dela, eta hor egotea, eta jardutea, edo udaletxearen bidez, edo herri mailan behar dela ikono bat, eta pixkat hortan jardutea. Izan daiteke aitzakia saretzen moduko bat egoteko Zizurko emakumeen artean, eta gure artean nolabait apoio emateko edo laguntzeko zenbait egoeratan. Orduan, etorkizunera begira, nahi duzu pixkat sendotzea? Nik uste guk hartu behar ditugula indarrak, talde bezala eta
bai, saretu argarela pizkatxo bat guk, eta gero ja, pues, herrian ez dakit. Bai, indar gehiago hartu edo, baina nik uste bide honean gaudela. Orduan, orain momentu honetan zuen erronka nagusietakoa da, zuek barne hausnarketa bat egin eta gero kanpora begira, ez? Bai, hala da. Barne hausnarketa egitea eta gure hartan ere indarrak hartzea, ez? Nolabait herri mailara aurpegia emateko eta nolabait herriak ere senti dezan gu pres gaudela eta gogotsu gaudela borrokari jarraitzeko. Agitzongi, eskerrik asko, eskainigatik tartetxo hau, eta ongi segi. Vale, mila esker. Eskerrik asko. Zizur herria hobekiko ezagutzeko hementxe dugu, zizurko bat, edo zizurren bizi den gizon bat. Hoi da. Arratsaldeon Minger. Berdin. Zer moduz? Ongi, begira, ze egun politia aukeratu zen. Eguraldi zoragarria. Bai, ez da beti hola izaten, ez? Lehenbizi gauza eskerrik asko gurekin hitzordu egiteagatik eta bai etzerrateagatikan, eskertzen dugu pilo bat. Eta, gu prest gaude zuk erraten duzunari, hasi que esplikatu, non gaude orain? Bueno, orain gaude, herri zarrean, beti danik izan duden zizur nagusian. Gari batean oso txikia zen, hala ere nagusia, zegoelako beste bat eta dago, oraindik ere, txikiagoa. Orduan bata nagusia eta beste txikia, zizur txipia, han gertu, eta hau zizur nagusia. Bueno, garai batean, zizur nagusi baina oso txikia nola zen, Iruñeko jendeak bazuen aski aukera esateko, parra egiteko, ez? Azken finean, nagusi. Eta esaten zuten, zizur nagusi, bertan egon eta ez ikusi. Hain zen txikia, izan bentzen ikusten han beste. Hori orain dela urte batzuk erraten zutena. Baina ez dute, esaten, hau ja onditu da, Haunitz, bai. Desente onditu da, oin ja, 3.000 bizanen ditu zizur nagusiak. Eta, karo, garai hartan, herria zen, lau etxe hemen, Eliza, gutxi gehiago, eta, betiko familia dira, lau, ez? Gero ja gainakoak, etorri berria gara. Etorri kanpotik anzure bai, kanpotik etorria. Nire bai, ala xe. Ederki, eta hemen gaude, erranduzun bezala, Elizan. Bai, hau da, San Andres Eliza, bada beste bat, orain urbanizazioan ere, bada beste Eliz berri bat. Baina, hau da betikoa, San Andres... Hau da, errandezagun, herri honetako, herri zarrako Eliza. Hori da, bai, San Andres, eta gaina, San Andres da herriko patroia, beti ere, ospatzen da ez, beste, baina, bakizu da, azaroaren, egun pixkat txarra da gaurko egutegian, azaroaren 30ean, baina hori da San Andres eguna, eta ez, esaera zarrak esaten duen bezala, por todos los santos nieve en los altos y en San Andrés hasta los pies. Orduan, gari batean, elurra izanen zen ere, gaurre gutxiago. Baina, neguan, eta gero festak ez dira izaten San Andresen, baizik eta, irailean, Santa Cruz, Amalauean. Amalauean ospatzen dira bestak, hemen? Amalauean bestak, diren bezala Saltsasun, Herriberrin, zea berdinakin. Agitzongi, eta Elizatika nora eraman bat gaitiz orain? Bueno, bera, garai batean hemen Elizaren ondoan ez zegoen ja ezer, gaur egun bada parke bat, eta parke horretan arbolak izugarria hasi dira, eta ez da ikusten hemendik Elizatik garai batean ikusten zena.
bai? Eta horregatik, bueno, Juan Marko gara parkearen bestaldera pixko bat, ikusteko zen nolako ikuspegia dagoen, zizurretik, zizur nagusitik. Zizur nagusitik. Zeka, zizur dago, aldapa baten, malda baten gainean, ez? Eta orduan, hortik ikusten da Barainain, Osongi, Iruñarri buska handia, ez? Eta ikuspegi polita egoten zen, ikusten parkearen bestaldera, joan da, ikusiko dugu, izango dugu aukera. Agitzongi, gozen! Etorri gara, bingenek errandun bezala, Elizaren gibeleko aldera, eta hemendikan ikusten da, pixko bat, parin du Iruñerriko zati bat, erranduzunez, parin dugu Barainain, eta, gauza gehiago ez? Gaur egun ikusten da gauza asko hemen, autobide hau, claro, baditu ja urte batzuk ez, Mendebaldeko saihesbidea da. Garai baten ez zegoen, gu etorri ginenean honia, ez zegoen. Trena bai, oantxe bertan pasatu bat trena bai, trenbidea hortxe dago. Eta gainera, trenbidean zizurrek badu geltokia, eta asko erabiltzen baino, bai. Eta gero, hemendik, ze ikusten da, Barainain, joan da azten eta azteneko urte hauetan, gari batean ere herri txiki-txikia, baina gaur egun, dorre handiak eta gero Iruña ikusten da, batez ere hemen gertuena, Mendebaldea eta Iturrama, eta gero hemen Putzuan, Etxabakoitz, bere lantegiekin, eta auzo pobrea lehenbizi eta gero auzo aberatsak hor gainean. Bai. Hoxe, hemendik hori ikusi da betianik, zizur nagusitik. Eta, badakit, kamarak grabatzen ez zigun bitartin egon gara solartzean, eta badakit, Doneiako bidea hemendik pasatzen da eta bingene badu zerbait ere, horren inguruan? Santio bidea edo Doneiako bidea handik pasatzen da, eta joaten da zuzen Iruñetik zizur txipiara. Gero zizur txipia pasatu eta berriz ere sartzen da hemengo lurretan. Zizur nagusiko lurretan. Gaur egun, kale bada gainera bidea. Hemen pasatzen den puska batean mintzat, bada Santio bideko kalea. Beraz, hemendi pasatzen da Santio bidea. Eta, nik egin nuen aspaldin arrelako erromantze moduko bat, lotzen zuena zizur nagusiak, kasu honetan, Doneiako bidearekin. Eta alaxe dio, ia ze iruditzen zaizuen. Bota. Mari Eder zizurko du izenburu. Mari Eder, Eneka, Inez eta Katxalin. Neska kuadrilla gazte liraina eta fin. Igitaia hartuta, gendulaine bidean, gari uztaren bila doazi goizean. Galsoro handi ederra konte jaunarena. Egun bero luzea gaurko datorrena. Nesken buru gainean, jana eta edana, besoetan indarra egiteko lana. Zir-zar txegalariak, nir-nir eguzkiak, zizur txipian barna heldu da zaldia, erromesa zalduna, gaztetxo, dotore, kapela lumaduna, kapa luze more. Egunon jainkoak lagun, agurterdia bonjour, nor naizen ezer baino lehen, Gaston de Rocamadur. Barkatu atrebentzia urik bada, ozalantur. Santio bidean barna, ez da hola segitzen, hemen. Mari Ederrek badauka horrendako erantzuna. Iturripea gertu da, zatoz nirekin jauna. Horasetuko zarete, zaldia eta zalduna. Zaldiak edaten du askan dagoena, ura dario libre kantari gardena, erromesa eta neska itzuri purdikan, egarri eta gozea itxo dira bertan. Sendabelarrak eta txoriak lekuko, Gaston, frantsesak dio, ez zaitut aztuko. Itxoidazu maitia, hementxe, à mon retour, je reviendrai, ma belle, egon zaitez segur. Kompostelarakoa, oi bide luzea, erreniegatik gora, badoa gaztea. Mari Ederrek apal zutik burumakur, adio, itzuli laister, zain haukazu agur. Usoak mendiriz mendi etxe ondoan egurra, intxaurra gazta inorbela laister dator elurra. Zizurreko etxe zurian, hormatu da irria,
egunez egun azten da Mari Ederren gerria. Santio bidean barna, dizdiratxu maskorra. Frantzia aldera bueltan dator erromesa doilorra. Antzi ezina omentzena antzia du jada. Hor konpon, ma blonde fille, moi je m'en vais, oh la la. Hausten den promesari, zigorra darra jo, emandako hitzari baietza zor zaio. Herriaren legea barkaziorik gabe, bete du Mari Ederrek Andre eta jabe. Igitaiaren kolpe zilda erromesa, lurrotzak eman dio bere azken babesa. Edertasuna bazen orain eriotza, luzea da negua, uda berriz, motza. Jauzi saltokan dabileneko etxe zuri. Hankakarinak ditu bihotza kantari, gertu da bere ama, urrun rokamadur. Malda baten gainean, nagusia zizur. Ora? Bueno, Nik ginen dizut txalo. Ederra. Bai, hoxe da erromantzea. Horren dela urte desente egina? Bueno, ez hainbeste. Ba, 7-8 bat urte hola. Bai. Ederki. Hola xen, hauxe neukan zuentzakoa. Agitzongi. Eta gehiago, gero Geroko. geroko. Bueno, aprobetxatuko du orduan, orain nora joan gara. Bueno, orain... Ikusi dugu ja pixko bat, Bai, bueno, joanen gara txoko txiki batera. Kontatu diatenez hor merezi du zeo zer ikustea. Bueno, sorpresa modukoan utziko dugu. Bale, hurbilduko gara, gauzak hartu eta... Hori da. Jarraitzen dugu, eta orain etorri gara belardi batera, ez? Belardi bat eta badago zerbait berezia hemen. Bai, belardi hau dago, herri zaharra eta urbanizazio berriaren artean. Bai, hemen autobia hemen bertan dago, hotela ere badago, eta gero txaletak, hemen txalet asko dago, eta gero hemen jarri zituzten eskultura batzuk, eta honea etorri baino lehen hola konsultatzen pixka bat jendearekin da, erakutsi ontzak. Eta, erakutsiko dira ontzak, zer dira ontzak, eskultura txiki hauek. Eskultura hauek, bai. Arte eta lanbidetako eskolan, ibilitako jendeak egindakoak. Eta orduan jarri zituzten hemen, eta, askorentzat politiak dira. Eta, behin eta berriz aipatu ziaten, erakutsi ontzak. Beraz, ontzak hemen daude. Hementxe daude ontzak. Ontza desberdinak. Bost ontza desberdin, bai. Bakoitzak egin du bere modura eta holaxe. Hemen gaude, ontzen tokian. Nik dakidanez, parke honek ez du izen berezirik. Parke desente dago, zizurren, badaude parkeak, hau baina handiagoak. Eta ez dakit zer arrazoiaren gatik erabaki zuten, hemen jartzea. Hemen jartzea, bai. Eta, eta bene balmazu, jarraituz nire zeakin. Segituko dugu, bai. Lehenago agitz gustura egon gara, guain nahi dugu bigarren partea. Ez du zer ikusteko horrekin, baina kontua da, hemengo paisaia orain mugatuago dago, jakina, hemen ereki dituzelako milaka eta milaka etxe. Baina, garai batean, paisai hau izan da laborantzarako tokia, ez zegoen besterik, herri txiki bat, eta soroak. Eta soro horiek bazuten beren izena, eta izena euskeraz zuten eta dute. Asko, dermioetako izen horietako asko edo gehienak, pasatu dira karriketako izenetara. Orain topatzen dituzu, toponimiako izenak karrika guztietan hemen zizurren, ez? Gehiena, hoxe dago. Eta, nik aukeratu nuen Lurbeltzeta, hori da toki bat, urbanizazioaren erdi-erdian dagoena, eta hor dago Lurbeltzetako karrika eta hori dena, baina Lurbeltzeta, izenak esatuen bezala, Lurbeltzak edo izanen zituen, toki horrek, eta hortxe dago Lurbeltzeta, baina nik horrekin batera, islatu nahi izan nuen hemen nolako paisai euskalduna duen zizurrek. Zizur, bale.
Beraz, bai, irakurriko dizuet. Mendi malkar artetik datorkigu goiza. Iruin herrian dabil argiaren printza. Gauaren besoetan garai beltziduna. Eguzkiak dakarki alaia eguna. Soro etxe iturrietan inoiz ez da antzi. Euskal mintzo ederra gurekin zen bizi. Jolas pozgarri gisa eskolan ikasi eta euskarak egin gaitu elebidun jantzi. Lurbeltz eta idoia ardoi doniantzu, arbasoen nekeak ez dira izan antzu. Taluntze iturbarrena, errondoa istizu, paisaian utzi zuten guretzako mezu. Zabalgaina arberoki, euntzemearra, zizurren baitan dago, hizkuntza zaharra. Bidegaina, elizpea, muga, etxekibela, altxorra ez dela galdu, gurekin dagoela. Erreniegak, babesa bere magalean, zizurri eman dio beti hegoaldean. Zendeako herriek behar izan denean, egalak izateko libre iparaizean. Erromesarentzako urrun da xedea, irailaren erdian jai gaua luzea. Olentzerok badauka zabalikatea, tartalo begibakar txinparta takea. Garia, garagarra, olo eta hartoa. Lengo bizimoduan harriko gakoa. Oraingo zizurtarra ez da horrela bizi, gora zizur nagusi eta goiari hautsi. Agitzungi. Hala xe. Ni guaren badut galderatxo bat horren inguruan. bai. Erran dituzuna, ardoi eta hori denak, Bai. dire auzoak. Bueno, gaur egun ardoi da auzo bat. Bai. Auzo bat. Eta bertzei hitzak erran dituzuna, Bai, denak dira terminoak, dermioak, ez da toponimia. Vale, garai batian hemen, bale. Bai, eta bueno, askoz ere gehiago daude, jakina. Bai. Eta horiek denak daude, karriketan. Karriken izenak olak dira. Bada beste bat etxe sakana, hemen ondoan, badira, bueno, bai, asko dira. Eta, bueno, bintzat gorde dira. Bai. Gorde dira. Ze bestela, aztuko genituzke horiek denak. Etorri berriak atzekiten eta ez genekien. Beraz, bueno, orain bizi gara, klaro, toponimia du izeneko zerbaiten kalean, ez? Hola xen. Ederki, bueno, pues jarraituko dugu, ez? Vale, venga, urrengo paisaia izanen da. Urrengo paisaia ikustera guazen. Oso ongi. Eta etorri gara bisitako azken lekura, non gaude? Bueno, putzu batean esan beharko genuke, zalaku bat. Hemen la txarka esaten diote, txarka, bueno, putzua, bai. Baina beti danik egondu da, eta zizurreko jendea, asko etortzen da onera, beti izan da toki bat lasaia, pasiatzeko, aurrekin etortzeko, bizikletan ibiltzeko ere bai, eta, bueno, natura, gertutik, ikusteko, bizitzeko edo horrelako zerbait. Eta, begira zenolako importantzia izan duen txarka honek, putzu honek, zizur nagusian, ahateak esaten zaie, izen goiti moduan, zizurreko dira ahateak, eta ahateak dira, honengatik, ahaterik ez dago, baina, bueno, baina, gari baten egon, entziren ahateak. Naturala da. Bai, hau ez da, ez mendilorri eta ez auzo berri horietan egin diren artifizialak bezalakoa. Ez hau da betianik egon duen putzua, hola xen. Eta, bueno, hemen inguruan ere egiten da kirola, begira kirola hemen egitez aparte ibiltzen edo txirrindulaz edo hola, futbol zelaiak eta horiek daude, hain zuzen hemengo bukaeran, eta hor dago ardoi. Ardoi da hemengo futbol taldea, dena da ardoi, ez dakit saskibaloi, kirol mota guztiak hor biltzen dira. Eta, nire naiz bat ere futbol zalea, baina bat ere. Baina behin eskantu ziaten himnoa egitea, ardoiena. Eta, inguruko jendeak ez dakizu ez, zenolako parrak egin zituzten, jakinda, zuk egin zen.
futbol talde baten himnoa egin behar nuelako. Baina azkenean egin nuen, eta bira. Eta hause egin nuen, bira. Hemengo Ardoiko jokalarei esaten zaie basauntza urdinak. Los ciervos azules esaten dute. Bueno, eta orduan, horren inguruan egin nuen, hause. Eta horren inbarzu himnua. Bai, Vale. himnoak badu bere musika ere bai, noski, baina... Gaur egun erabiltzen dute? Ez dut erabili, behira. Enkargoa egin zidaten, eta gero, ez dakit, ze gertatu zen horrekin, bueno. Ardoi harria, ardoi urdina, zizurko gazteak, jokuan harina, aurrera beti, eutsi goiari, leian tinko eta saria onenari. Haizearen indarrak poza ematen digu, basauntzaren modura laisterra garagu. Ez gara gutxi eta ez gara utziak, adorez eta kemenez, bai ongi jantziak. Hau pakimu gazteak, gora zizurtarrak, aurrera ardoi eta basauntza urdinak. Hoixe da himnoa. Pena, ez dutela erabiltzen? Ba, ez, bebira, garai hartan, ez dakit orain dela zenbait urte, enkargoa egin zuena oso euskaltzalea zen, eta oso bai, eta, bueno, entzazue, bueno, egin genuen. Gero berehala kendu zuten, eta ez dakit nor sartu zen gero, ez dakit ni hortan ja. Ez dakizu. Eta hor galdu zen, bai. Bueno, bakizu, guk zu behintzat baduzu. gauzak egin egiten ditugu, gero erabiltzen direla ez, bueno, hori da destinoaren kontua. Ederki, zerbait gehiago aipatzeko? Ez, baina, ahate nahi esan dizuet, ahatearen eguna ospatzen da urtero, ere bai, eta honekin lotuta ere bai, putzu honekin. Ahatearen eguna egiten da festetan, orain irailean izan dira festak eta izan da eguna. Eta horixe, guztia, ez dakit, gero zizur da, ikusten zuen bezala, auzoak eta etxeak eta etxe asko, eta, bueno, baina horiek, ez dakit. Baina nik uste dut ja garrantzitsuun erakutsi batxuzela, aseke jazta. Ederki bingen, mila esker egitan, izan da, justo plazerra zurekin egotzea eta bisita hau egin izatea zurekin. Eta, bueno, espero dut elkarri ikustea berriz ere. Oso ongi. Ongi segi. Vale, eskerrik asko. Venga, gero arte. Venga, jo. Eta hausia izan da dena Zizurtik, hurrengoan bertze herri batean ikusiko dugu elkar, aio! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.